Primeran fe bat. 154, Lucio Urtubia. Lucio Urtubia Nafarroako Erriberako Kaskante herrian jaio zen, 1931. 5 seme-alaba eta baliabide ekonomiko urriak zituen familia batean. Nafarroako anarkista famatuena 60ko hamarkadan hasi zen bankuetan lapurretak egiten, edo berak esango lukeen bezala bankuak ekspropiatzen. Garai hartan desjabetzeako oso arrazak ziren, aurpegia agerian genuen. Bankuek ez zuten grabazio kamerarik, ez ate blindaturik, ez segurtasun zaindaririk. Gu ikustean langileak ikaratu egiten ziren, dena ematen zizuten armak ikusi orduko. Baina gure Lucio bildur zen, ea uneren batean ez ote zuen norbait zaurituko. Eta beste aukerak pentsatzen hasi zen. Dolarrak faltsutzeko ideia eduki zuen, baina horrek 20 urteko kartzela zigorra ekartzezakeen. Eta norbaitek bidaitxeken kontua iradokizion. Ideia interesgarria bai. Zigorra ez baitzen hain kaltegarria espetxeari dagokionez. 5 urte besterik ez. Avec d'autres bien sûr je m'abandonne. 70ko hamarkadaren amaieran Lucio prest zegoen. Nazioarteko desjabetze bat, zeinetan 30 taldek parte hartuko zuten, hainbat herrialdetan banatuta. Plana, First National City Bank, hau da gaur egungo Citibank, bankuoko bidaitxekeak faltsutzea. Txeke hauek inprimatzeko plantxak egin zituzten, eta aurretik entxegu asko egin ondoren, Luziok taloitegiak nortasun faltsuekin erosteko agindu zuen, bere tailerrean bikoiztu ahal izateko. 8.000 horri inprimatuko lituzke, bakoitza 25 txekekoa, hau da 20 milioi dolar inguru. Taldeak lanean hasi ziren. Bikotez osatuta, eta elkarren artean ondo uztartuta, traveler txekak edo bidaiarien txeke hauek Europako hainbat hiritako banku sugurtxaletan entregatu zituzten dolarren truke, egun eta ordu berean. Ohore handia da banku bati lapurtzea. Esan bezala, xentimo bat bera ere ez Luziorentzat. Lehenengo dolar horiek Hego Amerikako iraultzaileak finantzatzeko balio izan zuten. Montoneroak, tupamaroak, handi gutxira trampan erori zen Luzio. Txekeak erosteko interesa zuen estatu batuar batekin zenbait hitzordu eduki ondoren. Les feuilles mortes s'effacent de mon souvenir. 1980ko ekainean izan zen. Leze Magot kafe ospetsuan. Harrapatu eta gartzelara eraman zuten. Baina, txekeak inprimatzeko xaflak ez ziren inon ageri. Eta txeke faltsuak trukatzen jarraitzen zuten beste lagunek. Epaiketa egin zenean, Luziok bankuko zuzendariekin bilera bat lortu zuen. Alderdien arteko akordio bat lortzedin. Citibankek gertakaria lehenbailen istea nahi zuen. Izan ere, bankuko teknikarien iritziz, faltsifikazioak kalitate bikainekoak ziren, ordura arte atzemandako onenak. Il est 7h du matin, faut se réveiller, oh, j'ai sommeil, bon alors un peu de musique pour se mettre en train. Erakundeko abokatuek harrituta entzun zituzten Luzioren eskakizunak. Plantxak, pelikulak eta soberako txekeak ematearen truke, karguak kentzea eta kalde ordain mamitsua ematea eskatu zuen Luziok. Eta Citibankek onartu egin zuen. Luziori zigor txikiagoa ezarri zioten. 12 hilabeteko espetxe zigorra, erdia egina zuen baino. Txikikeria bat, bere lagunek Espainian jasantzutena kontuan hartuta. Tiens, on est lundi aujourd'hui. Ah, pour demain j'ai un devoir d'anglais. Amaika ikusteko jaio gara. Munduko erakunderinik boteretsuena, belauniko kaskanteko gizon baten aurrean. Pelikula bat egiteko moduko bizitza da, ezta?